Azken emaitzak diela 30 positibo berri ditugula, beraz azken egunetako positiboak zenbauta, 100 positibo hori nengo ginetekela. Printzipioz adintate ezberdinetako azpeitiarrak die, baina guri bereziki kezkatzen gaituztenak diez, 70 urtetik gorako edota beste patologi desberdinek dituzten azpeitiarrak, uste dulako ez, birus honi aurriteko zailtasun gehiago izan ditzazketela. Ezan momentuz 2005 probatik orain ditugula, gaur horidik probak egiten nahi diela eta biler ere holaxe jarraituko deula. Fokun berri izan biztan ester, bilerak egin ditula ez, bai Osakidetzakin da bai beste eragile ezberdinekin, hor neurri batzuk hartuko ditun, horien artin Alde Zaharreko tabernak iztie, eta zan horien inguruen taberna horienak desinfektatzen ari gala, kalietan ere desinfekzio lanak egiten ari gala, ezan adineko zentruek eta zaharren residentzi ere itxita ditugula. Aurkun esan bezala ez, kirodegile eta piztinak ere itxita daude, eta neurri berri bezala esan, aste artero, hemen Beterramistetan ospatzen den azokie ez dela ingo, bakarriken Plaza Berdurako baserritarren azoka hori mantenduko dugu. Esan nahi deuna da, proba asko egiten nahi gala, uste deula 3.000 PCR ingo diela, 15.000 biztanleko herri baten proba asko die, uste du pixkanaka, foku hori lokalizau eta izten nahi gehala, kontun izan, positibo horiez gain, behaien kontaktuk ere deitzen nahi diela, etxin izolaute gaudela, eta pixkanaka baguzela. Aprobetxo nahi de baita ere ez, eskerrak ematie, azken egun hauetan, nahi Osakidetzako langileei, udaltzainguei, tabernai eta bereziki herritarrei ez, ez talako bate xamurre, egun hauetan, nolako egoera bizitzie, batiz bat etxin daude nahi, behaien familiarak, baina esan nahi dugu baguzela aurra, uste deula fokuei gain hartu dioula, eta gure aldetiken danok batea, ezan aurra egingo deula, eta animuk eman nahi genituzke. Azpeitin fokoa dauke, baina azpeitikoa ez dela kasu isolau bat, iruditzen zaigu hau ez maila zabalo ematen hartu deula, eta horregatik ez da, gaur bertan intzingo dugu, eskualdeko beste alkatikin, uste dugulako danak elkarlanien, erabaki obio eta osotasun batien arazo global honi erantzun egokilo eman diezaiokegula. Baitere kontun izan ez, udalbezela erabakileak hartu bertugula askar, eta askotan ez, goi mailako instituziotik etortzen zaizkigun erabakileak, hosti etortzen, ero berandu etortzen diez. Uste udaletxiek dagokigula ekimena hartzie, hortan nahi geha, eta zeatik genez, eskualdeko herriekin elkarlanin baldin bada, asko hobeto.